Bueno, gaur egingo dugu PowerPointekin aurkezpen bat, irudiak eta musikarekin. Orduan, bueno, erabiliko ditugu 4 irudi, orduan sortuko ditugu 4 orri txuri, hemen ikusten diren hauek. Jarriko gara lehenbizikoan eta sakatuko dugu insertar imagen. Orain aukeratuko ditugu irudiak. Bueno, lehenbiziko irudia, txertatu. Orain bigarrenean jarriko gara eta beste bat jarriko dugu. Hirugarrenean berdin. Eta azkenekoan berdin. Insertar, imagen, aukeratzen dugu nahi dugun irudia, eta listo. Printzipioz ja daukagu aurkezpena, erdi prest. Jungo gara berriz hemen gora, eta hau baldin badago arte nahi duguna, hemen goian sakatzen dugu, guardar, como presentación de PowerPoint, eta listo. Horrengo bideoan erakutsiko dizuet eta audioa jartzen.